esan dago, lehenoko hilburua dau, eta lehenoko aurkezpena. Zeo zen faltaba edo zelan etxen izan gauzak, esan ez ez. Zabioak izan dago modun, Bilbo eta Ondarrun agatin kokatzen da. Genero beltz poliziako klasikoa da, detektibarekin, hildakoarekin, fen fatal txurako honde batekin, eta hori genero aldetik, ez? Gero estilo oso azkarra da, oinaldia, elkarrizketa ugari, eskat gidoi puntu bat du, betik idatzen ditu gidoiak, eta egin izan dut fikzioa baita ere, eta orduan hortik ekarri dudan estiloa da, ez? Gero gaia, Ondarruko portua, Ondarrutan izan da, txikitatik leku debekatua zen, guretzako. Orduan, ezin ginen joan, orduan bara joten ginen. Eta, zeuden gauza pila arrisku guztiak, guretzako ziren aventura. Eta, historian agertzen den moduan, leho kontako dut zuet historia bizkar, dena detektibe bat da pertsonai protagonista da, ez? Joanes, hori da. Eta Joanes, Bilbotarra da, Bilbon bizi da, detektibe bat da kontuetatik ateratzen duela nolabait dirua, erdi batzutan legalki, beste batzutan ez legalki, bizkat alduen bezala, baina beti da diruaz larri. Eta, liburu azten den momentu honetan, lan bat du esku artean, eta diru premia handia, eta kobratzera doanean Ondarruko portura, Ondarruko portuko bezero bat du, armadore bat, eta kobratzera doanean, hilda aurkitzen du. Bezeroa. Orduan geratzen da diru barik, eta horrez gain, poliziak beratzen du mintzaile bezala. Orduan du polizia atetik. Bi aldetik dauka larritasuna, diru premia, eta polizia atzetik, ez? Eta, horrez gain, gero, hildakoaren laguna be, maiko pertsonai entregatzaile nato da, bai. Eta orduan agertzen zaio Joanesi eskaintza dirua lortzeko beste bide batetik, eta zenak korapilatzen asuntoa hiru arazo nagusiekin, eta azkenean daukalako giro bat bizkat espero izan bezala, ez? Saldu da ondo, nahiko, hori beti da zalantza, ez? Ego gehiagin. Trailer bat. Bai.